liburu bat, musika edo targazki kamera bat. Zein izango da gure aurtengo oparia Gabonetan? Ez dakit, momentuz erosi do CD bat, da bueno, gero ikusiko da. Liburuak, musika eta ropa. Ba, ni Gabonetarako DVD batzuk oparituko ditut. Irudi hauek ikusita, badirudi krisia ez dela antzematen Gabon hauetan. Nahiko harrikututa gaude, ez, espero genuen, ez, ba pixka jetxiera edo opari merkeagoak eta ez ikusten ari gara, ba jendeak Gabonetarako oraindikan, ba opari bereziak egin nahi dituela. Liburuetan Stieg Larsson da idazle bilatuena. Liburu bat oso opari interesgarria izaten da beti. Era honetan kultura oparitu eta bultzatzen da. Egunerokoan garrantzi handia duen zerbait baita. Eta gazte eta ez hain gazteetan, Krepuskuloren sagaren liburuak dira arrakasta gehien dutenak Gabon hauetan. Hauek dira, aurten gehien egingo diren opariak. Musikan bereziki saltzen ari dana dira orain kofros espezialak, badaude Sinatrarenak eta Beatlesenak, eta gero ba Sabina, Fito, Kepa Junkera eta Berritxarrak izango ziren hola salduenak. Eta teknologikoki ba netbooka, baita kontsolak, Wii-a edo iPodak eta iPodentzakoak aksesorioak. Eta opari arrakastatxuena, e-booka da zalantzarik gabe. E-bookak da liburu bat, da pantaila bat, hor sartu aldezakezu liburuak, eta da ba, irakurtzeko asko erosoagoa da. Eta dirudioa dela mundu guztia eskatu diona olentzeroari, zen eta ez da ezer geratzen. Ikusten duzuen bezala, eskaintza oso zabala da. Orain, olentzeroren txanda da. Ea zer ekartzen digun.